eskerrik asko urteko zuzendariaren sari honengatik. Enuen espero benetan, baina ondo merezitakoa bai egin dudan gizarte lanagatik. Barkatu, unetxo bat. Justu, sari hau emango didatenak dira kasualitatea. Kaixo, zer moduz? Neskamutilak ezin hobeto. Arazoa, gaztetxo hauek ez da pentsatu ere, guztia dago super under control. Abes batzarena, bai, badakit ezinbesteko baldintza dela nire hautagaitzarako. Jakina ez dagoela arazorik, dena primeran dago. Neskamutilak txora-txora eginda daude, topera. Webgunean sartu zarela eta gure argazkia falta dela. Ze despistea. Hemen txebertan daukat, zoragarria da, eta oso dotore agertzen dira. Keba, jatorrak dira, zoragarri joango da dena. Adio! No zaude. Itzegin egin behar dugu. Txibato bat dago gure artean, eta honek ezin du horrela gelditu. Ezin dugu beste zerbait ez hitz egin? Zeba, ezkutatzeko zerbait daukazu? Ez. Gainera niri 5. Ondo ordaindu badiote txibatoa izateagatik, honek indiezaiola. Tira, ahaztu infiltratua. Hitz egin dezagun adibidez... Kuskuxeroz? Euria egin behar duela dirudi. Kaixo, adi, mesedez. Badakit denok irakurri duzuela zabaldu dena, baina ez da egia. Basakabin ez dago ez txibatorik eta ez infiltraturik. Ja, ez noski. Etika gutxikoa izango litzateke zuzendaritzaren aldetik. Eta basakabin ez dugu horrela jokatzen. Bai maitanek eta bainik uste... Argazki bat behar dugu! Orain! Orantxe, basakabiko argazki ofiziala! Ezin dugu egin baskaltzen amaitutakoan. Ez, venga, denok eskaileretara! Venga, gaurko da, gero amaituko duzue hori! Venga, zuk, bilduko duzu hilea pixkat, etzenukan beste kamisetari! Baina zer da hau? Gaurko da! Pitxin, urbiltxiago. Urbiltxiago? Azpi, pitxin, igo gorago? Goian zaudela, bueno, bajarri aurrean. Bueno, eta orain, irribarretxo bat ikusi dezatela txatxi pasatzen ari garela. Patata!